Kaixo, bueno, drama moment. Gaur goizen berezela hartu, osea, ez dakit ze pasatzen. Nik uste ala pastilla hauek alergiantzako hartzei dutenak somnolentzia emateatela. Orduan, hau, ez dut gehiago hartuko. No vaya a ser que, es que... Gero edatu bat ondo, hemen dut kaja. A ver, logura ematu behar ze... Ez dakit banik. Eta orduan, lo hartu eta orduan nego klasen naiz jun, gaur nukala, berez historia, baina historia biharrea pasatzea, ze bueno, gauzatxo datoz bihar. Eta orduan gaur indeu biharko metodologiako klasea. Bueno, indeu ez zenien ezko azkenen. Eta gero kideu dantza garekidea, super guai ondala. Ostegunen ja azterketa, probatxoa, bueno, grabaketa egun haukau. Eta... De hecho, aurreko klasen, aurreko bideon, ez gaitzu gutxo gara noleko jazten azterketak, bai, gutxo bera, hau da azterketa como tal, da frogatxo bat, gero etorkizunen berez suposatze berez grabatuko egula orduan garapena ikusteko. Eta gero ukideu eziketa dantza, segitu deula, betiko ja dinamikakin bi klase eman ditue, nik urtarien eman behar nerea, así que momentuz ondo. Oain, bazkaltzea, eta txalde jun behat, erosketa txiki bat itea, eta listo esango nuke atxalden lanak inbaitu. Lanak eta, atzoko bideo editatu, eta idugu. Así que hoxe, bazkaltzea no. Honekin, kaixo ja, bazkalduet, atzoko bideo editatuet, gaurko delarentzako, igota da, programatuet, dena. Daukat hemen, eskezta, a ver, hola, oso bez, hola. Hola. Atazik Instagram buscaba, osea, relieve eta denauka. Zerezki, bueno. Hoxe, oain, ni joa bera, berez, nik kompra guztik ditut. Lideran. Baina etxazpin buen BMA daukau, así que BMA nijoa kompra batzukitea. Ze bihar daukau merendola klasen. Eta orduan nik eman behat fueta. Orduan fueta erosikot. Eta behar duten pare bat gauza. Eta granator. Lantxe batzuk ditut. Eta bai jaugun aurrea. Bueno, a ver, gaurko update. Jun naiz ja, DMA zaizten bezala eta erositut ikusten bezala. Bi fuet. Montxila sartuko ditut, ze bestela bihar aztu muzizkit. Oso kapaz nahi. Oso gai naiz egiteko. En fin, hoxe, eta gero ikustu zuenez, nera zalau, dutxatu berri nago. Eta listo. Ez dago zer egizateko hain behin datukot. Por cierto, hemen daukat prospektoa. Pastilla ditxoso buena. Eta bida. Hemen, eskertzen nahi ikustea marka, ze. Da, nora esatea, bajo receta o mierda bida. Sujeta prescripción médica dau. Bakarretzen nahi ez da. Baina hemen, posibles efectos adversos. Al igual que todos los medicamentos, este medicamento puede producir efectos adversos, aunque no todas las personas los sufran. Yo sí. En los ensayos clínicos y en la experiencia post-comercialización se han observado los siguientes efectos adversos. Muy frecuentes, pueden afectar a más de 1 de cada 10 personas. Dolor de cabeza. Este pasa. Frecuentes, pueden afectar hasta 1 de cada 10 personas. Somnolencia, sequedad de boca. Nik daukat somnolencia eta sequedad de boca eukiet gaur goizen. Así que, mierda uzan. Así que, kakao, fuera. Ya estoy que hartuko. Alergiakin gaizkina, baina nahiago eta alergiakin gaizki egon da hil. Mierda bat baino eta guztia hola pasa baino. Eta hoxe, entzun duzue pipi, kafea berotu zaitela ja, así que merendatzen joa. Eta hor,
Eta, gero, atorberitze, egun aktualizatzea. Gaur, olako txapak izango ja dela. Habe lortzen 10 minutu jatzea, gai bat hartu gabe eta gai baten ingurun itzen gabe. Eixo, bueno, a ver, txoin. Ja, gaua da, bueno, gaua. Amaikak edo ladia. Eta... Ba hoi, ez dut zerri lan bat bukatuet, eta afalduet, eta listo, listo. Oain hemen egon ez pixkat YouTube ikusten, eta ba, lota juteko ordua. Ta haitu naiz ikusten en plan Gablognan playlista, eta kontuatu naiz super gauza estereotipikok inditutela nega, en plan, pelota partidu bat ikustako naiz, korrikako abestia erreakzionatuet, ez bat dantza bat dantzatuet, larumaten bertxotan joa, en plan, tipo, bakarrik falta zait, aizkola apustu bat ikustea jutea, segarrekin jutea, erikirolak ikustea, eta holako zuzte. Baina, gero jartzen ez pentsatzen da esatet, baina eske, plan hauek ez dira izan, en plan, hau inbeat gablognetako baizik eta plana egin da zuen nik gablognak erabaki joan nago, eta ba, egin ditun, eta supergoi zait, tipo, eske, gozatzea eta gustatzen zait plana ekitea. Eta zer bat ditut ingo ez, osea, bastanteko atxikimendukat euskal kulturakiko eta euskal identitateakiko esango nuke. Eta, bueno, de hecho horregatik nago hemen ez, osea, hain ez dantzakara ere ikaste, baino euskal dantzan ibilbidetik, euskal dantza talde baten nago, eduki euskera sortetxaretan, pilo gozatzet, eta pilo bat, osea, oso nire sentitzet. Eta parte gustatzen zait, osea, ba hoi, osea, nire sentitzet eta gustatzen zait, eta erakartzeit, eta plan egin ditut. Eta ba, gero, hau da nire bizitzan eskaparate bat. Orduan ba, hortxe agertzea, baina inungo momentu ez da, super euskalduna eman behat, guazen pelota parte bat ikustea. En absoluto. Eta hoxe, de hecho, bertxota duela 2 urteko finalea jo nintzen Bizkaikoa, eta Euskal Gipuzkoko Tolosan jokatu zanen final laurden bat beti ikusten jo nintzen. Aldeten bertxo saio guztita guten ez Tolosan dianak gehienetan nago, eta inguru nola txapelketak eta dianen, ba, libre bat inbokate joten naiz. Baina, oso, bestelare, oso, San Juanetan errikirolak daudenen ikusten joten naiz, derrepente udalantan segarrek deskubritu nituen, arrauna baita nun, dena blogetan daukazue, juta zute bitxetzea hor daukazue dena. Ez gablognetan, blogetan erokorren. Eta da gauza bat, que me encanta, osea, ez nahi romantizatu, osea, ez da en plan, hobea naiz oso supergoia da, baino bai, ba, gustatu zait pilo bat, erakartzeit, eta oso nire sentitzet. Eta, boi, sin más, derrepente gaur zaitela, hostia, ze estereotipiko edan gaitzen dena, baino, cariños, eske, hoi niz ni, orduan bai, listo. Esatetena, kanal honetan euskeratik eta euskeraz. Eta listo, ez dukat ezer gehiago gehitzeko. Bihar egon guaia, goizen klasen berendola, gauen afaria pixukidekin eta behaien lagun batzukin, urtea bukatzeko, gauenetako afari bat ingo du. Zeba ez, azkeneko urtea azkenen txontan orduan ba, etapak izten jun behar deu. Eta, ba hoxe, erronka bat genukan zela 175 arpidun eta jatzea, aiatu geha. Orduan ba, jarriet beste erronka bat dola altuntun, berreun, aiatzegan. Ez gaiatuko, baina, bueno, ba, muga bat ukitzearen, ba, berreun, ez? Ilusien guztian, 2025 urtea, berreun arpidunekin iztea, martxon hasi nuren kanala, osea, urtebeteko kanala izan gabe bendikan. Eta ba hoxe, betiko bestekin urtzen zela, like eman, arpidetu, kanpai aktibatu, iruzkindu eta partekatu. Eta ikusiko gea, bihar
adion egun oso gai izango dela. Agur.